Zenbat aldiz galdetu didate, zein da irakurri dezun azkeniko liburua? Ze galdera originala, Jarraian erakutsiko dizueten liburua ez da inondik inora irakurri deten azkena, baina bai asko gustatu zitzaidana. Kirmen Uriberen Bilbao, New York, Bilbao. Bere lehen eleberria eta gainea sari potoloa jaso zuena. Kirmenek liburu honetan 3 belaunaldiren historia kontatzen ditu. Zergatik gustatzen zait hainbeste liburu hau? Ba, beira, ez talako oso liburu sakona, eta esango zue. Serio? Babai. Historia txiki pila bat kontatzen ditu, oso arina da irakurtzeko, oso errex irakurtzen da, eta horregatik gustatzen zait hainbeste. Kirmenek bere familiko historia kontatzen ditu, itsasoari lotutako historiak dira, eta pentsatzea ez da, familiko historio horiek nola berreskuratu zituen, nola ikertu zituen, liburu hau idazterako bastakit. Politia iruditu zait. Asko gustatu zaite bai, ondarrutarra sartzen dula. Naizue zerbait irakurtzea aski. Lehengo, zeutopako zatxut, eta gero, neure buru. Bilbao, New York, Bilbao. Fikzioa eta errealitatearekin jolasten duen liburu zoragarri hau ezin dezue galdu. Beraz, bakizue, segi, liburutegia. Azkar!